Aurrera jarraitu baino lehen, ikusiko dugu pizka bat nola funtzionatzen duen galderen bankua. Egite ditugun galdera guztiak gordetzen dira banku batean. Eta banku horretatik gero hartu ditugu baitare galderak. Ikusiko dugu nolakoa duen banku hori eta nola kudeatu behar dugun. Benga, banago nire gelan eta sakatuko dut torka horretan, egingo dut gehiago, eta hemen badaukat galdera bankua. Benga, joango naiz galdera bankura. Eta hemen badauka ja, egin ditudan galdera guztiak, orain arte frogak egiteko eta bar, hemen zertatu egin dira, gorde egin dira, Orduan, ikusiko dugu lehenengo gauza. Goian badago menu bat, hemen agertzen dira galdera guztiak, kategoriak, eta importatu eta esportatu. Importatu eta esportatu, hori argi dago, nik ditudan galdera guztiak, eraman alditut beste gela batetara, edo beste irakasle bati pasatu, edo horrelakorik. Horretarako egingo dut esportatu, generatuko da fitxategi bat, normalean aukeratuko dugu beti GIF formatua, eta generatuko da artxibo bat. Esportatuko ditugu, eta jazta, nahiko. Artxibo hori pasatzen badiogu beste irakasle bati, adibidez berak egingo du importatu, eta berak aukeratuko du baitare GIF formatua, bilatuko du artxibo hori, eta berreskuratuko ditu galdera guzti horiek. Normalean, beti hasi behar gara hemen, pizka bat antolatu nahi badugu ondo hasieratik, kategorietatik. Joango gara kategorietara, eta hemen sortuko ditugu kategoriak. Normalean bat badago sortuta ja, froga ikate osoa, eta hemen joan algara egiten kategoriak eta azpi kategoriak. Horretarako egingo dugu, hemen daukagu ja zabalik gehitu kategoria, jarriko dugu hemen adibidez froga, izena, kategoria horri, eta jarri aldugu deskripzio bat, eta gehitu kategoria. Benga, badaukat hemendik agertuko da froga kategoria edo, hemen daukat froga kategoria, hemen dagoia jarrita, egin dut froga ikate eren balio lehenetxia, hor ditut galdera guztiak, eta hor egin dut azpi kategoria bat. Hemen ez dago galderarik, 0 agertzen da, eta egingo dugu berriro honen barruan, egingo dugu berriro kategoria berri bat. Hemen daukagu gehitu kategoria. Kategoria gehitzerakoan beti ikusi behar dugu non gauden kokaturik. Zein kategoriatan. Hemen ikasi aukeratu aldugu kategoria desberdin bat, eta adibidez hemen egingo dugu ikate kategorian, barruan, hori izango da hau, kategoria hau, eta jarriko diogu froga 0bi. Esango diogu gehitu kategoria, eta badaukat ja horren barruan, kategoria ikaterako, froga 0bi, eta por defecto beti agertzen dena. Kategoria batean, azpi kategoriak egin alditugu baitare, eta orduan hemen jartzen badugu gehitu kategoria, eta aukeratzen badugu zen izango den, bere jatorrizkoa, jartzen badiogu adibidez froga 0bi barruan, orain sortu duguna, jarriko dugu froga 0bi 0 bat adibidez, eta esango dugu gehitu kategoria. Benga, orduan, behitu nola hemen zuaitz edo adarren formatuan badoaz osatzen kategoria guztiak. Importantea antolatzea ondo kategoriak hasieratik, lehenengo gauza, eta gero ja galderak esango dira edo egongo dira beti aukeratzen dugun kategoria. Gogoratu, joan agara ikusten kategoria desberdinak, eta zen galdera, hor ez dago zer, hemen daude gehienak, egin guztiak, eta besteetan, bada, ez dago ezer. Beti kontrolatu behar da hasieratik, antolatu behar dugu ondo, gero erabiltzeko. Gogoratu,
venga, bueltatzen bagara frogaikate bira, gogoratu atal batean gaudenean, venga, aktibatu dago edizioa, eta hemen, venga, editatzen badugu berriro galdetegi hau, sakatuko dugu gainean, bale, venga, uste dut, venga, editatu galdetegia, venga, eta hemen, ez dut ezin dudala ja, bai, egingo dut berri bat, ezin dituzu galdera gehitu, galdetik honetan ja, erantzunak egon direlako, bale? Hori, batzuetan gertatzen zaigu. Orduan, joango naiz Laura berriro, gehituko du jarduera, eta egingo diot, hori, galdetegia. Bale, izena, jarriko diot, galdetegi 03, venga, eta gorde. Orain, hasten banaiz gehitzen galderak, editatu galdetegia galdera gehitzeko, gogoratu nola egin aldugun gehitu, orain arte egin dugu beti galdera berria zuzen, baina hemen daukagu galdera bankutik. Sakatzen badugu galdera bankutik, bakarrik joan behar dugu nahi dugun bankura, eta nahi ditugun galderak, momentu batean, bat baina gehiago, gehitu ahal ditugu. Suposatu, gero egingo dugu, hori, matematikazko adibidez, ausaz egindako eragiketetan zenbakiak, eta orduan, berbada, egin aldugu, bat baino gehiago batera hartu. Venga, hartuko ditugu batzuk, gehitu, aukeratutako galderak, eta baditugu galdera guzti horiek jarrita galdetegi horretan. Orduan, bankua oso proposa da, momentu batean, ondo antolatzeko galdera batzuk, batez errepikatzen ditugunak, eta gero harin gehitzeko galdetegi batean.